Eskerrik asko, Joseba, hainbeste informazio ainazka harreman behar izateagatik. Maialen zure txanda. Bai, entzuten da bai, bale. Eskerrik asko gomidapena gaitik, beste zer baino lehen. Bueno, Uemako hainbat herritan bagabiltza dagoeneko euskara eta kulturartekotasuna uztartzeko lanketa batekin. Eta lanketa horren berri ematera etorri naiz gaur. Ze testu ingurutan sortu zen, ze ibilbide izan duen eta izaten ari den, eta zeintzuk diren, bueno, mai gainean jartzen ari diren erronka berriak eta lorpenak ere ba zuekin konpartitzeko. Baina proiektuaren inguruan hitz egiten hasi baino lehen, uste dut importantea dela UEMaman komunitatearen inguruko datu azkar batzuk ematea, zuek ere horrela hobetu ulertuko duzuelako guk lanketa honekin egiten dugun implikazioa zein den eta segaititen guretzat hain garrantzitsua udalerri euskaldunetan euskara eta kulturartekotasuna uztartzen saiatzea. Bueno, UEMa udalerri euskaldunen mankomunitatea, Hego Euskal Herrian kokatzen den mankomunitate bat da eta dagoeneko 111 herrik osatzen duen mankomunitate bat da. Euskararen normalizazioan eragitea da helburu. Baina berezitasun batekin guk gure begirada eta gure lana udalerri euskaldunetan kokatzen dugu. Zergaitik, ba, euskara gune hauetan sortzen, birsortzen, garatzen eta transmititzen dalako era natural baten. Ez da, orduan guk uste dugu ezinbestekoa dela eremu hauek babestea eta indartzea. Eta uste dut aurkezpen edo proiektu hau zuek ere begirada honetatik ulertzea eta aztertzea importantea dela, ezta. Udalerri euskaldunetarako espreski sortutako lanketa bat da hau, euskaraz oro har euskaraz bizi diren herrietarako. Bueno, hizkuntza ez da aldagai aske bat, argi dago herriarekin batera egokitzen eta moldatzen dela eta garrantzitsua da baita ere, ba, erreparatzea udalerri euskaldunetan azken urteetan egon diren hainbat aldaketei, ez da. Aldaketa demografikoetan oinarritzen bagara, bueno, ba, biztanleriaren igoera daukagu hor, azken mendean ia bikoiztu egin da udalerri euskaldunetako populazioa, eta horren atzean, bueno, ba, biztanleen mugimenduak daude, ez da. Udalerri euskaldunetan asko hasi da estatu kanpotik etorritako familien kopurua, izugarrizkoa da igoera. Gero jaiotza tasa aztertzen badugu, bueno, azkenengo hamarkadan Hego Euskal Herrian 2,5 puntuko jaitsiera baldin badau, udalerri euskaldunetan 3 puntuko jaitsiera emanda, ezta. Eta jaiotza tasari buruz hitz egiten dugunean, badaukagu aukera udalerri euskaldunetan jaio diren ume euskaldun horien gurasoen jatorria ere aztertzeko, ezta? Eta hemen ere, ba, nabarmen gora egiten ari da ume horien gurasoen artean guraso bat edo biak jatorri atzerritarrekoak dituztenen kopurua. Eta guzti honek hiztunen profilan ba eragina badauka, ezta? Lehen duela urte batzuk udalerri euskaldunetako herritar gehienek euskara etxean jasotzen zuten, belaunaldiko transmisioaren bidez, eta orain gerota gehiago dira euskara kalean edo eskolan jasotzen duten herritarrak, ezta? Ama hizkuntza euskara ez duten herritarrak dira eta ondorioz normalean hoietako gehienak erosoago moldatuko dira beste hizkuntza baten euskaraz baino arinago, ezta? Guzti honek, aipatutako aldaketa guzti hauek, ezinbestean eragina dauka. Udalerri batetako euskararen egoeran, euskararen erabileran eta hizkuntzaren kudeaketan. Guk beti azpimarratzen dugu, badakigu beste faktore pilo batek ere eragiten dutela honetan, eta ez da, beti gakoa jartzen dut, nik fokoa jartzen dut, ikusentzunezkoen kontsumoan edo pantailen kontsumoan, ez da? Baina honek ere badauka bere eragina, eta errealitate honi erantzuteko sortu genuen egitasmo hau. Hasieratik UESiko Mondragon Unibertsitateko UESiko lankideen aholkularitza izan dugu, eta bueno, Karmele Perez eta Amelia Barkin aipatu nahiko nituzke, ba, prozesu honetan bide lagune izan ditugulako. Zein da egitasmo honen, bueno, zaugarritza edo, ba, eragileak protagonista izango diren prozesu bat izango da, kolaboratiboa izango da, komunitatean eraikitzen dena, eta gero elkarlana sustatzen duen lanketa bat da.
hasieratik egitasmo martxan jartzen den herri batetan talderagile bat sortzen da eta talderagile hori izango da prozesua erabaki eta dinamizatuko duena. Eta hor, parte hartzen dute eskolako zuzendaritza taldetako kideak, irakasleak, gurasoak, udaletako ordezkariak, Uemako teknikaria, herri mailako eragileren batetako ordezkariak ere bai, eta denak elkarlanean jartzen dira hasieratik. Helburu nagusiak, bueno, ba, beste zer baino lehen euskaraz bizitzea, ze eman diren aldaketak eman da, eta etor daitezkenak aurre ikusita, guk uste dugu udalerririk euskaldunenean ere, euskararen etorkizuna ez dagola bermatua, neurri egokiak hartzen ez badira. Eta horregaitik, arnazgunetan eta udalerri euskaldunetan, euskarari erabateko lentasuna ematen jarraitzea, eta euskaraz funtzionatzea, ba, uste dugu, ezinbestekoak direla. Baina era berean, da hemen ez, behin da berriro aipatu den moduan, gure herrietan gero eta jende gehiago dago euskara ulertzen ez duena. Eta herritarroien komunikazio beharrak bermatzea ere, eta horretarako modu edo bide ezberdinak topatzea, guri ere badagokigu, ezta. Eta gero bi helburu hauetatik eratorriko litzateken hirugarren helburu bat izango zen, bueno, ba, kultura eta komunitate ezberdin horien arteko harremanak eraikitzea eta denon parte hartzea sustatzea. Guk beti esaten dugu dana Zaldibin hasi zela eta halaxe izan zen, badira urte batzuk Zaldibiko Lardizabal eskolako kideak gurekin, bueno, ba, euren kezkak partekatu zituztela. Zaldibi arnazgune bat da, baina era berean gerota herritar gehiago daude euskara ulertzen ez dutenak, ezta? Eta jatorri atzerritarreko herritarren kopurua asko hasi da. Orduan eskolak alde batetik kezka zuen eskolako hizkuntza kudeaketari nola erantzun, nola egin guraso bilerak, nola bideratu gurasoei informazio edo mezuak, eta gurasoen WhatsApp taldeetan ere, ba, liskar batzuk ja egonak ziren, ezta, hizkuntzaren erabilerarekin lotutako liskarrak. Era berean, eskolako kideak eskatuta zeuden, ba, guraso batzuk ez zutelako apenas parte hartzen hezkuntza komunitateko bizitza horretan. Eta gatazka hauei erantzuteko lanean jarri ginen UESikoen aholkularitzarekin, hasieratik gure printzipio nagusia izan da euskara erdigunean jartzea, eta ordu pilo bat inbertitu genituen hasiera horretan, bilera oso luzeak eta zailak izan ziren, baina denborarekin ba, bide horri bat diseinatu genuen eta pausuak ematen hasi ginen. Ez genuen denbora asko behar izan konturatzeko Zaldibin ematen zen testu inguru hori eta Zaldibin zeuden erronka horiek ba, beste hainbat herritan ere errepikatzen direla. Eta horregaitik urrengo ikasturtean beste sei udalerritan jarri genuen martxan egitasmoa. Ikusi genuelako, bueno, ba, diseinatutako proiektua estrapolagarria zela eta balekoa zela beste udalerri horietarako ere bai. Ikasturte honetan 14 udalerritan gabiltza euskara eta kulturartekotasuna uztartzeko egitasmo honekin, eta tartean ditugu ja Markina edo Azpeiti bezalako herri handiak ere bai. Oso interesgarri iruditu zitzaigulako herri handi samar bat hartzea eta hor dauden eskola guztiek aldi berean proiektu honetan parte hartzea, eta baita herri mailako eragileak ere hasieratik horretan inplikatzea, herri mailako estrategiak sortzea alegia. Eta datorren ikasturtera begira, dagoeneko ba beste 17 zentrotan ari gara ba lehenengo pauso hauek ematen. Zer da lortu nahi duguna? Bueno, helduei dagokionez, ba euskara ez dakitenak udalerri euskaldunetako helduei dagokionez, ba euskara ikastera animatzea, ezta? Eta gero jarrera begikorra izatea euskararekiko, baina baita gure udalerrietan dauden beste familia hizkuntza guztiekiko ere bai. Familia guztiek informazioa jasotzeko eskubide hori bermatua izatea, eta gero gure herrietako helduek, euskaldunek, ume guztiei euskaraz hitz egitea, eta ez gaztelaniara pasatzea ume horren jatorri edo itxuraren arabera, ze hori asko gertatzen da. Aurre edo gaztei dagokionez, ba, euskararen ezagutza bermatzea, azkenean udalerri euskaldunetako aurre eta gazteak euskal hiztun oso izatea, eta horretarako, bueno, ba, gune ezberdinak baliatzea, ezta? Eta euskararekiko jarrera ona izatea ume edo gazte horiek ere bai, eta horretarako ezinbestekoa da
ume horien erreferente diren helduek ere, bai, jarrera ona adieraztea. Bueno, dozein lanketak bezala, lanketa honek ere urrats desberdinak dauzka, beste zer baino lehen gaiak kokatzea eta adostea tokatzen da. Ikustea ea eskola edo herri horretan benetan beharra dagon, ikustea ea baldintza zehatz batzuk bermatzen diren, eta inplikatuta egongo diren eragileak ea pres dauden lan inbertsio hau egiteko eta proposatuko diren aldaketa praktikoak emateko. Eta behin hau egin ostean markoa partekatzeari ekiten diogu. Markoa hitz egiten dugunean zertaz ari garen? Bueno, markoa da adostasun bat, ezta? Oinarri filosofiko bat edo marko teoriko bat. Honek eskatzen du elkarrentzute ariketa potente bat egitea, ezta? Empatia saio sakon bat egiten da, besteen beharrak, besteen bizipenak eta besteen minak entzun eta elkarrekin gauzak hobetzeko zer egin dezakegun adostea. Eta fase hau ondo egitea eta herri horretako irakasle, guraso eta herritarralik eta gehienek adostasun hau konpartitzea oso garrantzitsua da. Gero komunikazio formatuen aurkezpena etorriko litzateke, formatuetaz hitz egiten dugunean zertaz ari garen, bueno, identifikatu genituen hezkuntza komunitatean ematen ziren hainbat komunikazio egoera eta egoera horietan euskara erdigunean jarrita gainontzekoen ulermena eta parte hartzea sustatzeko ze estrategia erabili al genituen diseinatu genuen, ezta? Eta estrategia horiek, bueno, formatu izenaz ezagutzen dira. Eta behin formatu horiek aurkeztu eta adostu ostean implementazioaren fasea dator. Eta nik uste dut hau be badala egitasmo honek daukan balio erantzi importante bat. Gu ez gara lanketa honetan hausnarketa baten geratzen edo maila teorikoan geratzen. Hemen behin oinarri bat denon artean adosten dugunean gauzak egiteko era berriak planteatzen ditugu, ezta? Eta aldaketa praktikoak ematen dira eta nik uste dut horregaitik daukala, bueno, orain arte behintzat izan duen arrakasta lanketa honek. Eta gero, bueno, ondo funtzionatu dutenak sistematizatzeko bideak topatu eta aurrera begirakoen diseinua egitea tokatuko litzateke. Aipatu ditudan formatu edo estrategia horiek zeintzuk diren batzuk aipatuko ditut hasieratik oinarrian egon direnak, gero egia da bueno, proiektua hasten joan denean estrategi berriak ere sortu eta implementatu ditugula, baina hauek dira hasieratik oinarrian egon diren estrategia edo urrats praktiko horiek. Lanketa hau esan dudan bezala hezkuntza komunitatean kokatu genuen lanketaren hasiera, naiz eta gero herrian ere kasu askotan segida izan duen edo gero herri mailako lanketak ere proposatu diren. Lehenengo formatu izango litzateke eskola batetako bileretan aldi bereko itzulpena erabiltzea. Eta onera lortzen dugu guraso guztiak elkarrekin egotea, bilera bakarra egitea eta ez egotea gurasoak bananduta hizkuntzaren arabera, eta eraberean bilera euskera utzean egitea, bai PPT eta bai islariaren aldetik, eta euskara ulertzen ez duenak, bere mugikorreko aurikularren bitartez, Telegram aplikazioa erabiliz, aldi bereko itzulpena jasotzea. Bigarren formatoa izango litzateke, tutoreak kurso hasieran gurasoekin egiten dituen bilera horiek eredu berri baten arabera egitea proposatzen dugu. Lehenengo zatian eman beharreko informazioa oso era azkar batean ematen da, aldi bereko itzulpenarekin beharrezkoa bada, eta gero talde dinamika bat ekartzen du gela bilera horren denbora gehiena. Eta talde dinamika horretan, talde txikietan, hitz egiten euren interesekoak diren gainera, gaien inguruan hitz egiten jartzen ditugu, ordura arte harremanik apenas eukin duten gurasoak. Eta honek hasieran retizentzia batzuk ekartzen dituen arren, gero izugarrizko balorazio positiboak ematen ditu, ezta? Osea, orain arte gela bereko guraso izan direnak eta apenas harremanik eukin dutenak, bueno, pues talde dinamika horri esker, elkar ezagutzen eta konplizitate berriak sortzen hasi dira, ezta? Badaude eskola batzuk kurtso erdian ere gela bilera berri bat sartu dutena dinamika horren honen barruan, talde dinamika eta, ez, giro horri jarraipena emateko. Geletako gurasoen WhatsApp taldeak
Telegram taldeetara pasatzea proposatzen dugu. Hemen suposatzen dut denok ezagutzen dugula Telegram, baina da WhatsAppak ematen dituen antzeko zerbitzuak ematen dituen aplikatibo bat, baina ahalbidetzen du baita ere oso modu erraz batean euskara hutsean idatzitako mezu bat edonork bere hizkuntzara itzuli ahal izatea, ezta? Eta bueno, ba honekin ere hainbat gatazka konpondu daitezkela uste dugu. Berdin eskoletatik bideratzen diren e-mail edo informazio idatzei dagokionez, ezta? Telegram bidezko datze kanalak erabiltzea da proposatzen duguna. Eta gero, bueno, herri mailan ere eragileekin ba formatu hauen lanketa egitea legoke, eta gero komunikazioa eta zabalkundea, ezta? Bueno, badakizue informazioa biderkatzailea dala eta uste dugu oso importantea dela hasiera batean eskola batean eman daitezkeen, ezta, aldaketa hauen berri, bueno, ba herri osoan zabaltzea, ezta, eta horrela denok egin ahal izatea bat prozesu edo begirada berri honekin. Bueno, gaia eta lanketa uhartzen ari den dimentsioaren erakusle edo datu azkar batzuk, ezta? Ba, 40 ikastetxetan daukagula lanketa martxan, 6 herritan herri mailako estrategiak ari garela ja lantzen eta beste hainbat herritan eskolan hasi zen lanketa hori, ba era naturalean ari dela udalerrian ere zabalkundea izaten, ezta? Esan dudan bezala, talde eragile horretan udaletako ordezkariek ere parte hartzen dute eta orduan oso modu naturalean ikusten ari gara, ba bigarren lanketa martxan jarri denetik bigarren kurtsoan edo ba udalak ere bere mezuak Telegrameko edatze kanaletik bideratzeari ekin diola edo udalak egiten dituen hitzaldi edo bileretan ere aldi bereko itzulpena ezarri duela, ezta? Eta amaitzeko aurrera begira zer, bueno, guk beti esaten dugu ezin dela egitasmo hau idealizatu, batez ere zozer berria egiten ari garelako eta bidea egiten ari garen heinean ikasten ari gara eta gauzak eta egiteko moduak eta estrategiak fintzen eta hobetzen, ezta? Baina egia da oso valorazio positiboak ari garela jasotzen herri eta eskola desberdinetatik. Azkenean adostasun bat lortu dugula oso gai potenteen inguruan, orain arte nahiko urrun zeuden herritarren artean, ezta? Eta adostasun horretatik, ba zeuden gatazka edo korapilotxo hoiek askatzen ari garela eta era berean parte hartzea eta lehen esan ditudan harreman hoiek sortzen eta, bueno, indartzen ari direla, ezta? Zer gertatzen da baita ere, bueno, ba lanketa honek erronka berri batzuk ere jarri dizkigula mai gainean, ezta? Eta ze lehen aipatu ditugun harreman edo konplizitate berri hoiek egoera ez formaletan ematen direnean, ba patioan ez, gurasoak patioan elkartzen garenean edo eskolak jai bat antolatzen duenean, harreman hoietan, elkarrizketa hoietan gaztelania gailentzen dela. Ze hor, ez daukagu, ez, aldi bereko itzulpenik, ez daukagu mezu idatziak Telegrametik bidaltzerik, eta elkarrizketa hoietan lehen ez beste gaztelaniari da nabarmen gailentzen. Eta orduan uste dugu, ba honi ere heldu egin behar diogula, ezta? Oinarri bat badago, lehen urrun zegoen jende bat ere euskarara hurbildu dela esan daiteke eta prozesu honetan parte hartu duten herritarren gehiengoak oso, ez, jarrera ona adierazi du euskararekiko, baina uste dugu pausu bat aratago joan behar garela eta heldu horiek ere euskara ikasteko bueno, ba animatu edo alegin hori egin behar dela, ezta? Behintzat gutxieneko ulermen maila bat lortzeko eta bueno, ba azkenean udalerri euskaldunetan eta arnazguneetan euskaraz bizitzen jarraitu nahi badugu, ez dagolako beste biderik, ezta? Eta badakigu oso oso zaila dela eta baina badakigu aldi berean ere pues baliabideak egon badaudela, metodologi berritzaileak ere egon badaudela eta inbertsioak egiteko aukerak ere badaudela. Orduan, bueno, funtsezkoa dela iritzita, ba uste dugu urrengo pausuak bideo honetatik etorri beharko liratekeela. Eta hori, eskerrik asko.